Olabarrieta, Goti, Mendizabal, Bustinza, Gamboa, Irutagoiena. Pero ya aitena agia ustekot, aitena bi baino usteko apellidu memorien. Ama agia, 1927, 27 de febrero. Mentxitzia, iraitek. Sarlorra esatotzien jentiak lagundute, sarlorra esatotzien. Soak laguntotzien harri ikarten eta kantaratik eta jentiak 14 urte ingiruko semia eukene hori Fulgenen edo San Fernando neite, da hori albainil, da huetzia iruden. Hemen txego gortu egin, miseri gogorrian. Una docena completa. Iraite bitxi zuzan Gregorio. Ama bitxi Juanita. Urrungoa Antoni. Urrungoa Fernando neite, Fulgencio. Julián. Faustino. Ignacia. Miren. Leonardo. Josechu. Benigna y Pilar. Lucía, Goti, Bustinza. Andrés Olabarrieta, Mendizabal. Numeroso, redoblau. Ese bezkendu nukiten, daba oso ama maukin ur eta aregana edo emetik zitek egitzen baserritatik. Bizikoa beba famili barik, ama naiztia, eta holantxe karikana herrimeu. Eta holantxe, pobre bizi. Eta 35 urte moilen erositu zen, grazi berari. Bat esango eseko bostatan urten oinez, da Lezamako estazioa lehenengoa jakingo zuen honen zan. Araino oinez, eta etorri oinez. Lantzian, gauzo bat ekarte moilen koite eta ez zara karri, eta guri hasik eran emon, aitek. Koite dira. Ixin zien ite zuten Bilboko aberatzan erropia garbite euren. Handi Bilbotik harri, eukeren kabailoa eta karroak gire. Eta joate ziren kabailoa eta karroagaz, eta ekarte zituzan erropak aberatzanak etzera. Ekarri domekatan, da eguenatan entregeu. Judia euren zate, asebi izango zuen orduan denporan. Bai, ostean beste torririk ez ebz. Nebak, irun zin batallon de trabajadores zean soldadu prisioneru. Besto bat ez da inon, aldan lekutatik bizi. Eskolia geuk estrein egin hau barria dia. Laune barra gaztianok. Hau eskolako, da lehenengo lehita nik isi neukin nuen, nik asko ez dotik isi, bai lehidut lehenengo neukin isi. Nik isi zein guen du, mazu ez laur reglak. Zumbar, restar, multiplicar, dividir dana ez ondo numero beteaz. Eta eskolara utzegin albadi egin, da gero olgo, beste ikaz eskolan. Izan zan ordu intxestrai egin nuen, jagerri atorzanean hori akabezan urte batzutarako, bai hor txestrai egin nugu, hori eskolia. Estriak egin nuen Doña Carmen, eta maistrek izizien biek. Doña Asunción bebai, eta kanbiote gero bestu da ponzan, ez da edaren izan ez da konsuelo dozi izan. Eta egin duzen horrezek maistrek, eta barrezekaz. Da egon zanen nire kuadrilien neskatu bat, beran amamana etorton zana hemen baserrire, goziagaz, azin mantenidu, hemen biziten. Da, areke esate osten ze, gero eskolea, gerria buelte zanean, joan zanean edo eskolan, ibiligintzenak 9 urtetan izaz 11. Da, esate osten, zuk zeiti dekutzuzu Franco hori arrabioa esate osten. Ez dakit mandik. Ez duzu izuentzun gure Franco, haitet maestriak beste lekutera eskapetan duzute, segiti izatoztenak. Hori pentsizio 11 urteaz. 50 urteak arrenean Benidorren junte egin zezan. Horraz, maestri horraz. Arkalikusi barik gio, ez da, 50 urteatan Benidorra joan entzen, bai. Antxe honzin kuadrile baten, da zauzten ze... Eberraz ikusten da, bosa. Desan entzen aiztiari, hori zezeuten dutelako dekotu. Da nor da bata, ez da ipa espada Julita. Nintzen da, euskaz ibizien da, zer, mesedez, Julita zara zu, da bai. Da zu, ni Benina. Benina nongoa, Lezamakoa. Lezamako Benina zu. Ezin zineztu izuen, 50 urte garnian. Dan nari izaten ibiltzenan, haiti zuen zerdinoskun, gerratako denporako geuzia dekonen memorien, haiti zuen zerdinoskun honek Andrionek. Ezin aiztu iziakon gero. Da arrezkero, beti uste berak karinu.
urteak garrania, hau etzia. Eta gero bestiak, kanpora. Egumetik bestera, dana sartu iren, eta munizinoz betatu iren hau dana munizinoz. Nien urkusik guk kanpora joan bizintu. Guk eskandu nemento gehu ezer bez. Danak endu zituza, euro sartzeko. Hortxe baserri betera, izikoan etzera. Iziko baten etzera. Guk ikusten, ez zuritxiten herrimetan unantza, hau sarratute gonzan. Gerrea, ez izan dian zizin, bombardioak han edo bombardioak hor, da bestian, da unantza, apurke. Abiak etortezien irunen 12, eta esaten, horrezitiri guriak, esaten genuen, esate horren sarrak, gure sarrak. Gure lagunek horrezitiri, bai, gure lagunek zinisten. Refugiora sartu dute, refugioan egune. Ez badan beste remedioikoten. Jana badau jan, da ez badau antxe, refugiora. Da refugioak edo zilikuten dute zine, pentsetan genduna, ez da lapurtuko bai, alango bomba bate fazil lapurtako muko refugioak izizin. Hemen aiztean ez ondoan onzan nola, mune baten azpire leku inde, mune batera eta antxe, gote gintzesa. Da ba, mundoa sartu, eskintzezan hilde. Txarrak, gero baino txarrak etorzanean, ba hori euskun nebiak hartuteroan. Onda duena dozta izango kamia izan, ekarri guen da, esan ze urten imia dela. Da, bueno, urten. Da, ja sartzean ozin ona. Ja, onzien hor mendien eta beste mendien tirotioak bihitara. Da, gau beten, antzik kamian monteutero gendu zen. Balasa eta gentzuten dizela, ditxunde kamian, da betxo gintzen. Arenetara. Dantxe emon gendu gero, urrungune arte, urrungunean beste lekutera, dolan. Atzetit orzin da. Geunora joan ara. San Antonioetan etorzin. San Antonio bezpere izan gukurten ginean. Bai. 13 de junio. Danak pase gure batera, beste eskinera. Da, klaro, danak ezik zan sartuan, batzukan lotu behar da. Inor lotzea ikurez da dano montu. Da, gero barku gau, edo lantxak gau itu, ureko iu, eskina ino egin zan. Bizirik urtu gindun da horrela. Araba etorriak nebia eta hartu tesailara ino, kamian. Da, gero sailan itxigindu zen, da joan zan nora hori nebi hori joan zan. Ero horren soldadu du nizte, pano den. Da, gu sailan itxigindu zen. Da, sailan aldamuduen ongintze zen. 8-10 egun ingoen du zen, aldamuduen. Gabe dala zertu nian, anitxeago ginduen gerriak hau artien. Betor ginen, Balmasedara ino oinez sailatik, basori paso. Akortan naz, nondik eta nora jogo ginduen, basarte, Balmasedara ino jo ginen. Balmasedan, koi genduen kamino bat, kruzezatik ikusten da kaminoa, gu etor ginen Balmasedan sartute, Bilbora. Kami bateko egindu zen da Bilbora ino kargizun ere kamiak. Gero Bilbotik, ez dakit non torritzen ezera. Ez bez, bombile bapez. Danak utzitutun zen. Harrikin kabeliak eta danak endutun zinen. Danak. Asko egon bez, bai danak endute. Zer pentseko gendu, inon etzera joan behar. Hemen izan zer egon, da amamana eta beste etzera, eta beste etze batera joan behar. Hau apur bat argitu arte. Da gero aldan moduko bizimudue. Asko eta asko aldo zituz. Hemen berton be falta dire, lezaman berton ben neuk ez dituzuna falta direz. Hain bete lekuten faltako dire holan. Asko, hilek asko.